Aizu nuan jende helduekin hasi naiz ikusi duk. Zuri galdetu nahi zut, zuek kriston feelinga dakazue, nola lortzen duzu hori? Nik ere haber lortzen dudan edo, nahiko ongi moldatzen naiz nire, baina nola egiten duzu feelinga hori lortzeko? Nik erazteko jende heldu esan duzu eta Julian esen bat urte eusko. Ez dakit nola hartuko duen jende heldua deitzea Juliana. Egia da, barkazia Julian. Ez dakit, Uste dut 68, uste dut. Oan burua, bale, hor txutziko Jordan. Zu jende gaztekin, durratze gotako du, jende gaztekin ohituta zaudezu haitz, eta feeling hori nola lortzen duzu, baina ongi geldekio nuz, eutxorreri. Zazpi denboraldi daramatzaguia, Herritxik Infernu handin, eta ikasi ere indugu pixkanaka, eta eurok ondo hartzen gaituztegu ere, eta hola erresa da. Baina ze polita den jende hauekin lan egia. Zan nire asko disfrutatu egin dut. Asko dakit, asko ikasten da egunero. Bai. Niri gidoia pasatzen diatenean eta 80 urtetik beherako norbait baldin bada elkarrizketatu behar duana, zatut. Zoragarri. Zazpi denboraldi, esan dugu, argi dago, manietaz hitz egiten ari ginen, zuei behintzat maniarik ez dizuetala hartu oraindik. Norbaitek hartuko ziun. Oraindik esan duzu. Oraindik esan duzu. Norbaitek hartuko ziun. Bada jendea 5 urte doana galdetzen, baina herria bukatuko zaskizua, jazta. Nahi dutena herria bukatzea, ja, edo ez dakiz izango da. Baina, jendea jarritzen dugu ikusten, batez ere pentsatzen du jende heldua, eta horiek fidela dira, ez dira aspertzen nonbait, eta 150 saiotik gora inditugu, eta jarraituko dugu, haiek begira duen bitartean. Aian bizi zara zu? Orion. Baina aian izan zara sekula? Bai. Bira izan da? Aian ere bai. Goizuetan, bi aldiz? Goizuetan ere bai, bitxan data. Aiara joan eta ondarta ere ezagutu zenuten. Bai. Aurkezle gixara, 7 denboraldi hauetan, tokik garatu duzu? Beitu, ezagutzen hau jendeak, nire amak badaki hori, benetan esaldi oso igual borobila da eta sinesteko zaila, baina Herritxik Infernu handin bizi dut, benetan bizitzen ausartzez nahi zen bizitza. Bai? Nik animaliak horrela ukitzea, ni lurreti bueltak horrela ibiltzea, gauza horiek nik ez ditut egiten bizitza errealean, eta orduan nire amak ikusten egonean, aitak zer gauza egiten dituan hor, ez du sinisten esaten duz, nola arrotzen zaren kamera bat aurrean dela. Orduan terapia bat ere bada zuretzat? Bai, baina astean behin, bakarrik funtzionatzen dit, astean behin. Baina bai, terapia bezala badaz, horra ausartzen naiz benetan gauzak egiten enituzkenak egingo beste. Hori da gustora zaudelako. Normalen ala izaten da, gustora disfrutatzen bazu, gauzak erraxa egiten dira. Eta ahazten dituzu arazoak eta han zentratzen zara gustora, eta hala da, bai. Nola gogoratzen duzu zure lehen programa? Mikelen herrian izan zen, Goizuetan. Eta ikusten duan bakoitzan, saiatzen naiz aliketa gutxienetan ikusten, baina lotxatzen naiz. Berde ginen, berde. Azkena? Azkena noiz izan da. Azkena igande honetan, niz horitzen ja, betelun ustot izan zela. Eta ze alde egon ote da, lehen bizikotik, azkenekora. Ikusiko dugu, ea zein den diferentzia, ea ba. Jendea etorreko aldazuet. Nik uste bai, nik uste gaur, bete. Gabon Goizueta! Gabon Goizueta! Gabon! Gabon Goizueta! Gabon Goizueta! Gabon Goizueta! Gabon! Jaha! Gabon Goizueta! Gabon, betelu! Gabon, ongi etorri zuen herrira. Sozio, posi nago, ze behingo batik betelura etorri naiz, txorkatilarik okertu gabe. Etzazu bi aldiz esan zatik, ordokon eskalera alu horrekin, eunen batian disguston bat izango dut, eta betelua bueltatu beharko dut. Kontu zuen, Eunon, ze presakala? Bai, presaka naiz. Noa sos ba. Pues baserritara noa umen bila. Eskolara jetzi bartxot. Joan aitek zurekin? Torri, sartu? Bai? Ez ba, zamaretzen, Bira, guk lehenbiziko saioan ondo ikusi zintugun, eta bigarrengoan edo azkenekoan ere baizuk diferentzia ikusiko duzu, ezta? Lehenengoan oso urduri genuen, ez genekin zertan genbiltzen ere, zer egiten ere. Gabon esan dugu bai. Bendik barneratzeko, ezta? Ez saio egiten ari ginen ere ez genekin ongi. Gainera emisioan hasi aurretik 10 programa grabatu genituen, ez guk ez elkarrizketatuek ez ekiten zertan ari ginen, eta urduri eta oso berde, nire buru oso berde ikusten dut hor. Eta betelukoan ja azkenengoan, pixkate segurtasun gehiago nire burua. Eta gainera, hasi aurretik, lehenbiziko hasi aurretik hor prestaketa lan batera egintzen nuen zuk. Ez zenuen egin horri bilaldi bat zure gixara herri txikietara nola iritsikote zinen, eta...
prestaketa gizero egin nuen uda hortan, aurreko udan, Irunetik Iruñara. Joan nahi nuen oinez. Irunetik Iruñara. Oinez, eta gertatu zidan Elizondo aldera iritsi nintzenean, justo jaia zirela, festa zirela, eta festetan gelditu Elizondon. Aia, Luita. Eta han bukatu zen afera. Asmo ona bai, baina. Han bukatu zen afera, baina iruzpalau egun egin nituen behintzat, Elizondor arte, jendeakin mintzatuz eta, bueno, pixkat entrenatuz.